Eguerdion denei, ongi etorriak eta eskerrik asko Ikergazte disiplinarteko eta nazioarteko kongresu honetako amaiera ekitaldi arte gelditzeagatik, itxura polita emanez areto honi. Lehenik eta behin, mailan gaudenak aurkeztuko ditut, hemen ere eskubian daukagu Juan Ignacio Pérez Iglesias, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburua, eta eskertzen dugu benetan bere presentzia amaiera ekitaldi honetan, eskerrik asko. Eta nire ezkerrean daukat, Ikergazte kongresu honetako kozuzendari, Olatzer Arbelaitz Gallegorekin batera, kozuzendari izan dan, Ainhoa Latatu Núñez, aldi berean, UEUko goi mailako online institutuko zuzendari ere badena. Hortik aurrera, hitz gutxi batzuk, zin dagizuet gutxi izango direla. Batez ere, esker honeko hitzak. Eskerrak, euskerazko produzio zientifikoari egun hauetan egin diozuen ekarpen ederragatik, eskerrak benetan guztiei, zuen ekarpenak txukun jasoko ditugu gure inguma datu basean, inguma datu basea elikatuko dugu zuen ekarpenekin, aurten 25 urte betetzen dituen inguma datu basea. Hainbeste ekarpenen artean, agian azpimarratu kongresu honen disiplinartekotasuna, ezta? Polita izan dago izan eukidegun hitzaldia potxoken inguruko emaitzak aurkeztu dizkigutenean, eta disiplinartekotasuna dela eta hor bai ziur denok ikasten degula, ezta? Ni goizeko 9 estrontzio entzungo banu galdetuko nuke nor da estrontzio. Eta gerora gutxienez ikasi dut zer da estrontzio dela galdera egokia, ezta? Eta, zorionak bereziki sarituak izan zaretenei, beste guzti ere, eskerrak ematea parte hartu dezuen Ikergazte, Maduriker, nola ez antolaketan aritutako UEUko komunitate osoari, lantalde, batzordi zientifikoko kide eta abarri, hobe izenik ez esatea agian inorez ahaztutzeko, eta bertan parte hartu dezuen protagonista nagusiak izan zareten Ikergazteak, espero dezagun guraldetik markatutako helburuak bete izana, hain zuzen ere, zuen produzioa plazaratu, zuen ikerkuntzaren emaitza plazaratu, ikasi, elkar ezagutu, euskal komunitate zientifikoa trinkotu, eta inoiz saiatzen gera ez ahaztutzen, ze benetan uste dugu badala Udako Euskal Unibertsitatearen ezaugarria, espero dugu baita ere ongi pasatu izana. Bide batez, animatzen zaituztegu, gustora egon baldin bazarete, batez ere Udako Euskal Unibertsitatera lehen aldiz hurbildu zareten hoi, gonbidatzen zaituztegu nola ez gure proiektuarekin bat egitera. Eta, azken finean hori nahi nuen, batez ere eskerrona, adierazi, bertan parte hartu dezuen guztiei, eta antolatzailei baita ere, eta ondoren hitza pasako diot Ainhoa Latatu Núñezi esan bezala kongresu honen kozuzendari izan denari. Eskerrik asko, Aitor. Eskerrik asko 3 egun hauetan gurekin zuen bizipenak eta konpartitu ahal izateagatik, komunidade honen parte sentiarazteagatik, bai hor beti, zein maitik eta pasa ditugun momentu guzti hauengatik. 3 egun bete izan dira, 3 egun ezagutzaz beteak, baita be konplizitatez beteak, egon dia begiradak, egon die galderak, egon die komentarioak beti konplizeak eta beti zeozer aportatzeko eta beste
eraikuntza batean parte hartzeko prest. Kasu askotan urduritasunetik ere, nire moduan ontxe bertan, egon nahi zuekin pilo bat hemen gora bera, eta ez naiz egon orain nagoen moduan. Ez dut ezera astu nahi, azpimarratu nahi ditut zuekin bizi izandako hainbat momentu. Bizi izan ditugu momentu asko oso inspiratzaileak izan direnak, islari oso onak izan ditugu eta danak ekarri ditugu eurek esandako gauzak gure esparruetara, begirada aldatu dugu eurei esker hainbat kontuetan. Alde horretatik eskertu nahi dugu zuen jarrera ona, oso parte hartzailea izan den taldea izan dugu, hori eskertzekoa da benetan. Dozein hitzaldi amaitu denean beti egon dira galderak, beti egon da zera aportatu, begiratzen zaituztet eta bakoitza ubikatzen zaituzte momentu bat zehatz batzuetan, oso polita izan da elkarrekin eraiki duguna. Olu Jensenen hitzaldian ikusi genuen ikerketa beste modu batera egin dezakegula, berdin diola jakintza arloa, batzutan pentsatu behar dugula beste modu batera, ikusi genuen zelan interes taldeekin diseinatu dezakegun gure ikerketa, zelan beste baliabide batzuk ere erabili ditzazkegun datuak sortzeko Atxo Marta Luzanek esaten zigun moduan. Ikusi genuen ere ze importantea dan taldean lan egitea eta horrek ze beste interpretaziorako aukerak ematen dizkigun. Arturok ere eman zizkigun zenbait gako oso garrantzitsu ikerketara begira, egiten dugun ikerketa horri begira. Ezoiko deitzen zuen berak, planteatzen dugunean ikerketa bat eta ez dana ohiko ikerketa, Iñakik ere esaten zuen, agian momentu horretan oso berritzailea izan daitekena edo ez dana konpartitzen interes talde horiekin, baina posible dela, batzutan asmatuko dela, beste batzutan ez, eta bere hitzak aipatuz, konplizitatea lantzea dagokigula, ez? Berak horrela esan zuen, eta oso gunea proposa dela UEU bezalako elkargunea eta baita ere, eta bereziki Ikergazte bera. Juan Carlos Morenoren hitzaldia, ez dakizuek zelan bizi izan zenuten, etzako unkigarria izan zen, azken momentuan tokatu zitzaidan be mikroakin ibiltea eta egon izan oso emozionatuta. Berak azaldu zigun zein dan harremana hizkuntza hegemoniko eta hizkuntza gutxituen artean, ez dela hainbeste erabaki bat, ez dela hainbeste gehien erabiltzen dana, momentua da, momentuko ideologia bat dela baita be, eta hor egon zan oso galdera interesgarri bat ere publikotik ez, bizi dugun sisteman bizi gara, hor biziraun nahi badugu, inglesez publikatu nahi badugu, baina aldi berean hizkuntza gutxitu horretan lan egin nahi badugu, nola bilatzen dugu oreka, zelan egin dezakegu horri heltzeko, ez? Eta bere erantzuna izan zen, borrukan jarraitu beharko dugu, ez? Orduan, oso interesgarria izan da, hanek ere berdina aipatzen zuen justo bere hitzaldian, eta alde horretatik, Ikergazte existituko ez balitz, inventatuko gendun. Ontxe momentuan ere, ez? Dia 6 edizio, dia 10 urte, baina beharra oraindik hemen dago. Hasieran jarri genituen 3 helburuak ondino badazkagu gure lehen txostena egiten dagoenean, erakundetara joateko, unibertsitatera joateko, azaltzera Ikergazte, helburu berdinekin jarraitzen dugu, eta da elkar ezagutzia gure artean, ikusgarritasuna ematea, egiten duzuen lan horri, ez dela bakarrik esaienz aldizkarian argitaratu den ez dakize artikulu eta hori dela ikertzailea, baizik eta hemen ondoan egiten dela ikerketa, goi mailako ikerketa egiten dela, ibilbide profesional bat dela, ibilbide horretan zuek kokatzen zaretela eta oso goi mailako lana egiten duzuela. Nik Ikergazten ikusten zaitu danean, ni ez nintzen horrelakoa. Nik gogoratzen dut zelan joaten nintzen kongresuetara eta ze habilidade geneuzkan eta ez dako alderik. Orduan gozada bat da, hori ere Arturok esaten zuen placer bat da hemen egotea eta hau ikustea. Eta hau ediziotik ediziora errepikatzen dan zeo zer da. Seniorrak datozenean eta jesartzen direnean eta lehenengo kafea errepikatzen duten gauza da, hau da etorkizuna. Eta zuek zarete etorkizuna, klaro, ze zuetaz ari dira, ez dakit konturatu zareten. Hau da ardurea, bebai,
Bueno, 151 ikertzailek aurkeztu dituzue zuen lanak, bai ahozko aurkezpenetan, mikroaurkezpenetan, posterretan, jakin dugu Belvis de Monroy Cáceresen dagoela eta misterio bat argitu dugu norari esker, goli bilatu dugu Lizarran, hauko minbiziaren prevalentzia ere, bajua da baina oso hilkorra, Saguzarren dieta eta zitza migratzaileak, ahozko handia zer den ere jakin dugu eta hori eskertzekoa da, jakitea bebai hemendik eta kilometro batzuetara zer bizi behar izan duten, hango euskaldunak ere basoa eta egiten dutenean, ze egoera soziolinguistikotik ere abiatzen diren, herri bosometaz hitz egin dugu izurdeataz, energia berriztagarrietaz, itzulpegintza automatikoaz, izan dira 150 gai. Izugarria da, ez gara konturatzen zenba gauzetan egiten dugun lan. Lehen eguneko saio osagarrietan birara joan ginen, Bilboko bira kulturgunera, eta handik grabatu genuen podcasta in vivo. Hau da, gauz oso top maila horretan komunikatiboki. Eta Maitane Serranok esaten zuen, euskaraz beti ondo, ez? Ze polita dan hori baita be, ez? Bera, etorri barri estatu batuetatik, eta igerriten jako, igertze zaio, zati batean agian kostata, ez? Baina, esatu, niretzako ze ona den entzutea euskaraz, eta entzutea nire bezalako beste batzuk euskaraz azaltzen euren lanak. Uste dut Arturok ere bide hori hartu nahi zuela, esaten zuenean, konplizitateak bilatu behar ditugula. Berak esaten zuen, ez? Euskara hizkuntza bat izatea zarago, elkar konektatzeko aukera emango digu. Eta da, bizitzen dugulako, hortik azaltzen dugulako, hortik komunikatzen garelako baita be. Aukera izatetik eta ze behar ere, ez? Eta ze behar dituzuen ere azaltzeko, nik uste nahi dut edo uste dut aukera izan duzuela. Aukera izan duzue lehenengo egunetik zuen paskina banatzetik, ez? Eta ikertzaileen egoera prekarioaz ere azaltzen zuen horritxoa banandu zitzaigunean. Bueno, hau da zuen foroa, bebai, horretaz hitz egiteko. Ez bada hemen izango da kafean, eta pentsatzeko, kasu horretan ere nola aritu behar garen, ze beste aukera dazkagun lan egiteko, zati batean kontrabandoan legalizatzen da, bitartean, ez dakit, pentsatu beharko dugu agian beste estrategia batzuetan, bueno, gure zu intzungo zaitugu, bebai, jako ez dakit. Ze aukera dazkagun horren inguruan, ez? Galetzen zion bebai beste ikertzaile batek Igone Zabalari. Ze aukerak daude tesia euskaraz egiteko, nire ikerketa taldea erdalduna denean, nire tesi zuzendaria ez danean euskalduna, eta nik egin nahi dut tesia euskeraz. Eta hor, Igonek ematen zituen aukera batzuk, erretore taldea berria da gainera, eta aukera batzuk aipatu zituen, baina onartu egin zuen, oraindik bidea egin behar dugu, ez? Agian hori momentuz ez da guztiz bideragarria kasu guztietarako. Guk jarraituko dugu euskarazko topaguneak antolatzen, euskaraz normaltasunez bizitzeko aukerak bilatzen, Juan Carlos Morenok aipatutakotik eta hanek esandakotik agian hizkuntzen arteko harreman harmoniko hori bilatu nahian, koexistidu behar dira, baina euskarazko hori ere egon behar da. Eta bide horretatik, euskararen normalizazioan ere, lanean ere, euskara normalizatu nahi dugunean, bebai ikertzaileen ibilbide profesionala ere lanbide bada, eta hor ere normalizatu beharko zela uste donik. Eta etorkizunera begira, gainera, ezinbestekoa da egiten dugun lana baita ere alor horretan. Ez dago terminologia berria sortzerik, sorkuntzari lotuta ez badago. Ezagutza sortzerakoan ere sortzen direlako horrelango egoerak. Unai Lertxundik ere aipatzen zuen podcastean, ez? Disiplinartekotasunaz hitz egiten dugu, ikerketa interdisciplinarrak eta bar, eta elkar ulertu behar dugu. Kasu askotan gertatzen da, inkluso kontzeptu da berdina eta modu diferentetara erabiltzen ditugula. Igonek ere berdina aipatzen zuen. Eta hori, ez badugu euskaraz egiten, ez dira azaleratuko horrelango egoerak. Eta hor sortzerakoan ere, gero badakaula, beste hezkuntzako, beste arlor batzuetara, kultura zientifikoan ere erabiltzea eta bar.
Euskarazko topaguneak esate ditut, eta 10 egun barru badakagu lehenengoa UEUka aurkezten duena. Eta izango da, Bilbon baita be, eta udako ikastaroen hasiera emango diona. Ingumako datu baseari dedikatua, aurten 25 urte betetze dituela, aurretik esan dugun moduan. Euskal produzioaren datu basea biltzen da bertan, eta, dagoeneko ja parte zarete, ingumako parte, ja bilatzen baduzue, bertan dago zuen artikuloa, zuen hitzalditxoa, ordan ja bertan zaudete, horren zarean, ez? Eta ze aukera ona, proiektuen deialdiari heltzeko baita be, eta bilatzeko hor zuen konplizeak kontrabando horretarako baita be, ez? Pentsatu zein izango dan zuen gustoko proiektu bat, bilatu norekin egin nahi duzuen, bilera pare bat, diseinatu eta aurkeztu zaitezte. Oso formatu interesgarria da eta ari dira aukera berriak sortzen ikerketa proiektuak bultzatzeko maila honetan, interesekoak diren, atzo Marta Luzanek ere aipatzen zuen, ez? Enekoa eta, badaude aukera batzuk bideratzeko egiten duzuen lan hori. Eta ja amaitu nahi dut, Olatzek kongresua hasi zuen moduan, ni ikusten nauzue koordinazio lan horretatik eta gorputza ikusten dozue, baina ez nago ni bakarrik, hemen jende asko ikusi behar dozue. Gorputza ez da nirea bakarri momentu honetan. Eta horri helduta, Olatz eta Izortza aipatu behar ditu, ze hiruron artean egin dugu diseinu guztia kongresu honena, aipatu nahi ditut 3 pertsona bebai, ze andamiaje guztia, gauza bat izan da bebai antolaketa eta hori hiruron artean, eta andamiaje guztia egin dute Ane Garetxanak, harreran ikusi dozuena. Ane bera, diseinu guztia egin dau bebai kanpo harremanena eta guzti hau posible egin ahal izateko. Eta Idoia andamiajearen beste hanka bat komunikatiboa honi behar dozuen eta merezi dozuen ikusgarritasun horri erantzuna ahal izateko. Batzorde dinamizatzailea ere ezinbestekoa da, ze bestela gara senior batzuk antolantzen zuentzako kongresu bat eta horrek ez daka inolango zentzurik, orduan jakin beti egondala taldetxo bat hor ere apur bete esaten ia zer da neurentzako interesgarria, eta hor bai aipatuko ditut izenak, Aitor, Ane, Iban, Xavier eta Amaia, mila esker. Eta nola ez, amaitzeko, eskerrak zuei, joan diren guztiei baita be, naiz eta ez egon hemen gaur, hiru egun hauek gurekin konpartitzea gaitik, eta guretzat onenak zaretela esan behar dizuegu. Alkate jauna, maikideok, zuzendariak, zuzendari, zinegotziak, lagunok, egunon esango dut ala ere, eta lehenengo eta behin eskerrak, UEUri, ekitaldi honetan parte hartzeko eman didazuen aukeragatik. Nik heldu naiz justu Iñaki Alegriaren hitzaldea entzutera eta alde horretatik zorionez, heldu naiz entzutera, nire iraganari ere erreparatu ahal izan dio dalako. Zuk hemen aipatu dituzun pertsona batzuk eta eman dituzun data batzuk oso gogoan ditu dalako, ez? Nik gogoratzen dut 1982an, nire tesina, gaur egun ja ez dira existitzen gauza horiek, baina orduan tesinak existitzen ziren, tesina
Idatzi nuen gaztelaniaz eta euskaraz, eta euskaraz defenditu nuen, eta urte hartan, hain zuzen ere, tesinaren gaiari buruz, hitz egitera gonbidatu ninduen ueuk. Eta ara joan nintzen, eta han hitzaldi bat eman zuen, etzen izan hain zuzen ere tesinaren gaiari buruz, berdinari buruz, iruditzen zitzaidalako oso aspergarria izango zela, oso animalia berezi bati buruz hitz egin behar nuelako, etzegoen bat ere modan, aktinia ekina, antozo bat, beraz, enuen horri buruz hitz egin, beste gai bati buruz hitz egin nuen uste dut interesan diagoa zeukala. Eta gero hortik gutxira tesia ere bai, euskaraz egin nuen. Zuk galdetu duzu nola egin daiteken zuzendari euskaldunik gabe, eta nik egin egin nuen. Egin egin nuen 86an. 86an defenditu nuen nire tesia, idatzita euskaraz eta euskaraz defenditua. Biologiako lehen tesia izan zen, euskaraz idatzi zena, eta geroztik uste dut beste 3 palau tesi egin dira euskaraz biologiakoak, ez gehiagorik. Eta horregatik oso, urte haietan urtero joaten nintzen ura, hitzaldiren bat ematera edo ikastaroren bat ematera. Horregatik uste dut, zuk aipatu duzun gauza bat, esan duzun gauza bat oso importantea dela, ez dakit beste batek, nik ez dut aukerarik izan entzuteko hori hemen, baina beste batek esan omen du. Eta horretaz, gainera, nik behin baino gehiagotan hausnartu dut Igone Zabalarekin. Tesina eta lan hauek euskaraz idazten direnean, euskaraz idaztea, nik beti pentsatu izan dut importantea dela. Badakit beste batzuk ez dutela nik bezala pentsatzen, baina nik eta euskaldunez ari naiz, ikertzaile euskaldunez ari naiz, baina nik bai, nik uste dut baietz. Zergatik, hain zuzen ere, hau bezalako kongresu baten zeregin nagusi berdina delako. Ezagutza sortzen duzunean, ezagutza horren mugan zaude, puntan zaude. Hortik haratago oraindik ez dago ezer. Zuari zara sortzen. Ezagutza hori norbera ari da sortzen. Ezagutza sortzea ez da ulertzerik, ez da existitzen horrekin batera, ezagutza hori transmititzeko behar den hizkuntza ez bada sortzen. Eta sortu diot, askotan sortu behar dalako, ez bakarrik terminologia. Terminologia igual ez da zailena, igual errezena da. Esateko moduak, kontzeptu abstraktuak, zailak, azaltzeko moduak ere bai. Beraz, bi prozesu horiek paraleloak dira, eta trebatzen zarenean ezagutza sortzen, aldi berean trebatu behar zara, nire ustez, hizkuntza sortzen, ezagutza horri dagokion hizkuntza sortzen. Bestela, lehengo esamolde berdinak, lehengo termino berdinak erabiltzen baldin badituzu, ez dakit noraino ari zaren ezagutza sortzen. Ez dakit ikusten da zer esan nahi dudan, ez? Orduan, horregatik da hain importantea, eta horregatik da hain importantea ere, hau bezalako ekitaldiak egitea, egin den guztietan, ez? Ikusten ari gara, zailtasunak aurkeztu dituzu oso ondo, ez? Zelako zailtasunak dauden mantentzeko ekoizpen maila bat, ez? Artikuluak, liburuak, tesiak, kepa joan egin da, baina nire euskarazko lehenengo tesiak berarekin idatzi nituen ueuk argitaratutakoak, bide batez, ez? Eta hori gero eta zailagoa da, hain zuzen ere ingelesez publikatzeko presioa oso handia delako. Eta hemen aipatu da kontzeptua, nire ustez ere oso baliogarria dena harmonikoa, ez? Kasu honetan izan daitezke 3, hola berdin dit. Hizkuntzen erabilera harmonikoa. Bakoitzak bere lekua eduki behar duelako. Zuk ezin duzu erabili euskara japoniar bati zure ezagutza transmititzeko. Baina horrek ez du esan nahi japoniar bati, estatu batuetar bati edo Sevillako bati, berdin dit. Baina horrek ez du esan nahi uko egin behar diozunik zure hizkuntza propioan idazteari edo aurkezteari. Uko egiten badiozu, azkenean, hizkuntza hori gelditzen baita, hori transmititzeko, ezagutza hori transmititzeko tresna linguistikorik gabe. Eta hori gabe
ez dago zientzia garatzerik zure hizkuntza, baina hizkuntzak berak ere galtzen du potentzialitate bat. Gero, irakaskuntzara ere transmititu behar dena. Gero, gauza hauek ikasgelan, laborategian, tailerretan transmititu behar dira. Hain da importantea, horregatik diot, hau bezalako ekitaldiak oso garrantzitsuak direla. Beraz, zorionak, hau egiteagatik, eskerrik asko eta zorionak, eta eskerrik asko eta zorionak zuoi guztioi horrexegatik hain zuzen ere. Oso garrantzitsua da hau. Bueno, orain bai, Udako Euskal Unibertsitatearen izenean eskerrik beruenak, gonbidatuta zaudete 2 urte barru egingo dugun hurrengo ikergaztera, eta mila esker eta txalo bat denontzat.